was more honored than you. No, no, no. Ahora escucha mejor el cante, da. Zuentzandan irugarren eta horrekorrean laugarren. Ondo, ez duten pixak egin dute, horrek guztizak egin. Bueno, gaurko elburua horretko txandan sartzen da, lortu dugu eta oso pozitzen dut. Dotorren aztena begita, ze asmo, ez zel buru? Bueno, bako urruti daudela, baina saiatuko gara irabazten, eta ber, postu beti dutan urtzen dut.